Bidaiatzeko orduan ere krisian nabaria da. 3 lagunetik batek aitortu du aurten gudan diru gutxiago gastatuko duela oporretara joateko. Gutxi gastatzeko asmoakin, bai. Gu merkia da nian, ekainean. Krisiak diru gutxixio da, orduan, hemen inguru moitu beharko du. TripAvisor bidaia webguneak egindako inkestaren arabera, 40%, 500 eta 1.500 euro artean gastatzeko asmoa dute. 28%, berriz, diru gehiago erabiliko dute oporretan, 1.500 eta 3.000 euro artean alegia. Inkestan garbi ikusi da diru gehiagorekin edo gutxiagorekin gutxi direla aisialdi egunak alde batera usteko prest daudenak. Izan ere, 10-8 oporretara joango omen dira udan. Oporretako bete dauz, ez? Naiz eta krisian gaude, aste bete bat jungo gea. Hemen gertu, Naparruan bertan. 43% atzerrira joango dira eta 24% berriz Espainian geratuko dira.